Bueno, vaya, telatua, bota dute, komitiba ointxeia iristear, eta, bueno, jendeari da potik-potik eia plazaldera. Horrein poteo pixka bat, eta, bueno, izan handa girua. Hombre, gazte! Epa! Haupa urdai, bai! No, hauka, hauka bixeta! Dios! Yeah. Ba, justu, 10 minuto? Bai. Bortxe gabiltza, bortxe, bai, lehak zerekin, galdera batzukin, diro banatzen, eta, bueno, bedea rabar ondo pasatzen. Bai, bai. Presta hau da gurekin egiteko? Bai, bort bai ez da don? Bai. Bai, erronka bai. Onartuta? Bai. Perfecto. Bueno, jendea, ba, otorrez da? Bai. Ja, telatua bota dute. Bot, telatua, zilzea telatua, telia bota dute, ja. Nola hau zizena? Ibai. Ibai, eta zertza, bertekoa noski? Bai, bermiokue. Bermiotarra, bermiokue. Bai. Bueno, presta hau da? Bai. Zorteon. Demora, zein musika mota egiten zuen Bob Marley. Bob Marley. Bai. Bob Marley, ez musika mota egiten zuen. Tiri, tiri, tiri. Rigi. Hau ez zen musika. Ei, jaza. Zer? Rigi. Rigi. Bai. Demora. Bai. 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 Baldak izo Bob Marley abestiren bat edo. Entzun, entzuten baten, bai, bai, ezagitu. Bueno, orduan, Bob Marley, ze musika bote jendo? Rigi. Rigi. Bai. Rigi. Bai. Ba, Rigi, ondo, oso ondo, txaloto, 10 euro, betxe. Baina, 10 euro. Guazen bazterrea. Guazen bazterrea, zari gara ya hemen, saltza armatzen. Bale, orduan gaur, egun ondia da hemen, bermion. Venga, Debora, zein herrialda jaio zen Bob Marley. Ua. Nun jaio zen. Txerri aletan, Jamaica, Alta, Bota, nun! Jamaica! Jamaica, mai! Denbora! A ver, nola da? Jamaica, seguro! Bai! Ba, bai! Jamaica, jo, zen moberla, jo, zondo! Taka bertzeo euro! Derrogei! Oita zi segundo! Eta polizio! Bai! Ari gara boliki boliki! Bai, bai! Denbora, Bermioko zein tokitan zegoen aintzinako azoka! Aintzinako azoka, Bermioko, Bermioko, zein tokitan zegoen? Epa, uno... Bota pinue! Galdera bat. Bermioko lengua azoka non uten zaitzarra. Bermion. Bai. Bota, bota, galdatu, galdatu hortik, galdatu, bixi, bixi, muitxu, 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 muitxu. Epa, egunon, Bermioko... Venga, grazie, pixkat, grazie, korrike, pixkat. Erreten, fraietako klausue. Grazie, zer da? Klausue. Ah, merkatu klausue. Ei, jaza! Jaza! Klausue. Fraietako klausue. Klausue, bai, demora. Esaten omen da, merkatuko plazien. Plazien, merkatuko plazien. Hori omen da, aintzinako merkatua. Hemen, Bermion. Antzekue, no? Antzinekua, garaia batekua. Ba, zait. Kaso izan duzu, klaustroan. Bai, klaustroan. Osa, Franziska nuen klaustroan. Bai. Seguro? Bai. Bai, ondo, bertu bai euro. Bota, pinue, ongi. Taka. Iruro bai euro, bat eta iru. Ongi. Bona, a ber, Debora, zein iriburutan dago La Defens izeneko negozio gunea. Ua, pre... La Defens izeneko negozio gunea. Non dago, Zein iriburutan dago, bai. La Defens. La Defens izeneko negozio gunea. Parixen. Ah, Parixen. Parixen dago, bai. Bai. Seguro? Bai. Debora. La Defens. Bai, La Defens. La Defens. La Defens. La Defens. La Defens. Me oui, me oui, c'est Paris. Très bien. Oh la la. Oh la la. Dans 20 heures. Sigor, flipauta. Ni frantzisez badaki. Ingeles ez baina frantzisez bai. Amigo. Toma, goma! Venga. Bat eta mazazpi, eta ya la 9 euro, Patrikan. Bai. Venga, jarraitu gordo, vale? Demora, zein anaiek asmatu zuten lehen aeroplano. Ua. Zein anaiek asmatu zuten lehen aeroplano. Zein anaiek asmatu zuten lehen aeroplano. Venga, bixi, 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 Hasta su pregunta esa es. A ver, zein anaiek asmatu zuten lehen aeroplano. Lehen aeroplano. Zein anaiek asmatu zuten. Asmatu zuten lehenko aeroplanoa. Aeroplano. Había oyedo. Bueno, había oyedo aeroplano. Sí. Gauza bada, egazkina, aeroplanue. Los hermanos Wright. Los hermanos Wright. Wright. Demora. Wright anaiek. Bai, burraiz da nahiak oso ondo, bertu bai euro, ongi! Azkara tipua, Taka, 1 euro? Bai. Horrekin da konforme? Tamani joa? Ez, gehi jau. Ah, gehi jo? Ah, zoge! Irraxi ikusten denen kontu honek, Bat eta burraiz da, Mairu, ikaragarri ongi. Bai. Baina bigarren minutu ez duzu agortu, eta ja, 1 euro Patrikan. Baina, ber, demora, 100 kiloretan abitu da Simon Baker zarautzen? Simon Baker zarautzen, zein kiloretan ahitu da, hau da, mentalista telesaileko protagonista, duela gutxi gertatu da. Antxe, zarautzen ahitzen zela, zehoz zer egiten,
kirol bat praktikatzen, da. Zer gertatu da Simon Baker? Bai, zein kiroletan aditu da? Kirola. Simon Baker, mentalista, antzi izan da Zarautzen. Simon zein kirola egiten? Mentalista. Mentalista, bai. Venga, bixi, bixi, bixi. Ba, Simon Baker el mentalista, zein zein zauen orain da bizi. Bueno, Simon Baker, Zarautzen emilia kirol bat egiten. Guapa! Ios! Ie, la sala! Sur! Sur, seguro! Bai, bai! Denbora! Sur! Bai, sur! Seguro? Bai! Bai, sur pilla torrezen, oso ondo! Zaleta suena ondila du, eta norradi esan zion, Zarautzen olatu erra ez dudela, eta txak, probatzen da torri! Bertzo, eunta goi euro! Konten, eh? Bita berreita bat! Bita berreita bat! Demora erdia gortuta eta pixka bat gehiago! Ongi! Venga, a ver! Demora, zein diru erabiltzen dute Suitzan? Zein diru, zein moneta erabiltzen dute Suitzan? Venga, bixi, bixi, muitxu! Muitxu bai, muitxu! Suitzan ze diru erabiltzen da? Dolarrak edo? Moneta! Dirua, moneta, moneta, moneta! Moneta da buru jartzeko! Naparra! Zero, hola, papa! Marco, Julian. Marco Suizo. Marco Suizo. Marco Suizo. Bai. Seguro? Bai. Denbora. Marco Suizo sucio se esan diazu. Marco Suizo. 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 Es Franco Suizarra, Franco Suizarra. Oh! Oh, que lloro en el Patricara. Oh, xondo, amigo. Artu de raxa, baina emoteko, amigo. Bueno, guain egin, 1 euro. Bai. 1 euro, Patrikan. Iru eta zazpi. Pardon, Franco Suizarra. Bai. Bitxia ez da euro. Bueno, hori kasi duzu gau gurekin. Bai. Vale? Bueno, venga, jarretu bardugu, vale? Demora, zein provintzietan dago Lepe udalerria. Zein provintzietan dago Lepe udalerria. Bueno, botako dut txiste bat. Lepeko bat sartzen da trenian, eta ikusten du, alboan emakun bat eserita, gona moza eta kulerurik gabe. Tantxe jatzen zego behira. Eta neska esaten dio, ke, de Miranda? Ez, de Durango. Zergaitik. Huelva. Negarrekin. Betxat horri bai, a ber? Huelvan. Huelvan dago, seguro? Bai. Denbora. Ba, zebero. Bueno, ordon. Lepe, Huelvan dago. Bai. Bai, Huelvan dago, Lepe, ongi, ongi. Hogei euro de Huelva. Tak, de Huelva. Oixo, egunta hogei. Iru eta berroita lau. Bale? Denbora, zen izan zen gimnasia erritmikoan 10 bat ateratzen lehenengo kirolaria. Zen izan zen gimnasia erritmikoan 10 bat, puntuazio handiena, ateratzen lehenengo kirolaria. Gimnasia erritmikoan 10 bat ateratzen lehenengo kue. Perfektu. Gimnasia erritmikoan, egin gire. Nadiakoa. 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 Nadia. Kobanetzi. Erran izen kompletua? Kobanetzi. Eta izena? Nadia. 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 Kobanetzi. Nadia. Kobanetzi. Ko. Kobanetzi. Denbora. Kostata, ez da gauza bera, Kobanetzi. Pardon, Nadia Kobanetzi. Bai. Bai, Nadia Kobanetzi, ondo, ongi. Ongi, takai bai, bertzo euro, zen maila? Eunda berrogei. Eunda berrogei? Bai. Buen, do. Lauta oita bederatzi, lauta erdi. Guain ikan, 21 segundo faltan. Eunda behi, ja, euneko kopuro ja gandituta. Bai. Perfecto, bale? Bona, ber. Denbora, zein herrialdetako hiriburua da Sucre? Sucre. Zein herrialdetako hiriburua da Sucre? Zein hiriburua da Sucre? Sucre, zein hiriburua da herrialdea da Sucre? Sucre. Sucre, hemen ez da Sucre azukar. Kroazia. Seguro? Bai. Denbora? Bai. Denbora. Sucre, Kroazia. Bai. Bai. Seguro? Bai. Zalantzari gabe? Bai. Palez, Bolivian dago Sucre, Bolivian! Venga, 1 euro. Pardon, 1 euro, Patrikan.
Ez pauso esmatzen egun, bueno, nahizu duen kantitatea. Eta esmatzen badozunta berrogei, politxo. Vale? Amar segundo. Demora, zeinak zen izan zen apaiza piztiaren eguna filmean. Ia. Ia de la bestia. Pregunto eta, Bai, bai, zeinak zen izan zen apaiza piztiaren eguna filmean. Vale, tangulo. Demora. Bost minuto da segundo bat. Denbora gortuta. Nahi zen erantzuna, zuzena izan bai. Alex Angulo izan duzan. Oh, amigo. Ok, euro. Eta, bueno, tamales duela gutxi hil zaigu, istripo batian, eta... Eta kriston tipo, kriston aktore, eta kriston tipo zen. Baina, bueno, jazta. Zer pasatu da, eta gitu. Bai. Eun euro? Bai. Txano, bero bat, eun euro, Patrika. Ongi, ongi. Ja, denbora gortuta, beraz, zin behar duzu. Eun eurokin geratu? Bai, eun eurokin geratu. Bikoitza ala ezerre. Berreun ere irabiztan alduzu? Ez. Horro, euro, planto? Bai. Txalo, bero bat, euro, oso ondo. Eta, bueno, zorri, txartela, hola xen. Eta, bueno, ze, trago dertzea guazo? Bai. Un pixara, ze, kriston bero dota. Joder. Bueno, bilate bertzea bat, antxe gato. Bona, guarrila, ez duzu, etxerik ez duzu edo? Ez! Ez?